eta behin, esan beharra daukagu, hemen gaur, saiatzen ari direla euren aurpegia zuritzen, benetan, euren eskuak zikinduta dukazenean Iñigo Cabacasen hilketaren kasuagaz. Bestetik ere, esan nahi dugu, polizia eredu honek violentzia eta brutalidade polizialean oinarrituta dagoela eta guk hau ez dugula nahi. Eta aldi berean esaten dugu eta exigitzen dugu edozein kasu, edozein violentzia poliziaren kasu, ez dala egon behar bakarrik sujetoa justiziaren eskuetara, baizik eta politikara, instituzio publikotara, organismo ere autonomoetara, eta nola ez, eta garrantzitsuena, gizartearen eskuetan ere. Gu gau daukagulako giltza, eta ezin dira, eztabaida hauek, eman, ate itxietan. Eztabaida irekia izan behar da, eta agente sozialok, eta jendartea ere parte hartu behar dugu.